Bienvenidos y bienvenidas a la presentación de la nueva imagen corporativa del Ayuntamiento de Legazpi. Una imagen más moderna y renovada que une a toda la ciudadanía legazpiarra. Aurkezpenean zehar, Sorgintxuloko kideak umeen txokoan arituko dira jolasak eta txapak eginez. Beraz, ekitaldian zehar umeak lasai aritu daitezke jolasean. Arratsalde on, ongi etorriak guztioi ekitaldi honetara. Legazpik irudi berria du. Modernoagoa, argiagoa eta gure nortasunaren isla garbia. Udaletik bultzatutako prozesu parte hartzaile baten emaitza da gaur aurkezten dugun irudi korporatibo berria. Helburua argia izan da. Legazpik gaurko munduan bere burua modu bereizgarrian aurkezteko aukera izatea. Baina gauza bat argi utzi nahi dugu. Irudi berri honek ez du udal armarri ofiziala ordezkatzen. Armarriak udalerri osoa ordezkatzen jarraitzen du. Irudi berria osagarri bat da. Gure nortasuna indartzeko eta modernizatzeko bide bat. Herritarrei zerbitzu hobeago bat emateko tresna. Esta imagen no sustituye al escudo oficial. Lo complementa reforzando y modernizando nuestra identidad. Una nueva imagen de cara a las administraciones, las instituciones, ante las empresas, ante los medios de comunicación y sobre todo ante vosotros, la ciudadanía. Irudia aukeratzeko prozesua irekia izan da, parte hartzailea. Lehiaketa publikoan diseinatzaile askok beren proposamenak aurkeztu zituzten. Ondoren, udaleko teknikariek, alderdi politiko guztietako ordezkariek, herriko eragileek eta komunikazio arloko adituek osatutako epaimahaiak hartu zuen erabakia. Prozesu sakona izan da. Emaitza, irudi moderno, argia eta bizia. Gure balioak irudikatzen dituena. Gertutasuna, eraginkortasuna, harrotasuna, baina harrotasuna beti harrokeriarik gabe. Con esta nueva imagen, Legazpi ya tiene una nueva forma de mostrarse al mundo. Refuerza la identidad institucional y nos permite presentar el nombre de nuestro pueblo de forma nítida y atractiva. Amaitzeko, eskerrik beroenak parte hartu duzuen guztiei, diseinatzaileei, udaleko langile eta teknikariei, hemen aipamen berezi bat egin nahi dut hor atzean dagoen Nerea Ruiz de Azuari, eskerrik asko Nerea, alderdi politiko guztietako arduradunei eta bereziki Miriam Galileari. Prozesu osoa maitasun handiz gidatu izan duelako. Eta baita ere David Guerreiro hemen gurekin dagoela, eta Txakel Urarteri emandako laguntza eta prestutasunagatik. Eta nola ez, eskerrik asko, eskerrak sentituenak Gorka Gomezi. Bere diseinua aukeratua izan bai da. Bere lan finak fruituak eman ditu. Eta gaur hemen guztion aurrean garbi ikus daiteke. Zorionak eta eskerrik asko guztioi. Bueno, lehendabizi eskerrak eman, proiektu hontan parte egiteagatik, proiektu honen parte egiteagatik, eta pixkat komentatuko dizuet, nola izan zan prozesua. Decía que voy a comentar un poco cómo fue el proceso, porque parece que es algo fácil coger, sentarte, te ponen unos trabajos y eliges uno. Y no es algo tan sencillo como eso, sino que tuvimos un poquito unas complicaciones al principio que hubo que solventar y empezamos, se presentaron 16 trabajos. De esos 16, para poder hacer una selección, hicimos una tabla donde puntuábamos varios factores, como son la comunicación, la implantabilidad y lo que es la estética. Al final de esa tabla, sacamos unas puntuaciones, se clasificaron unos trabajos, pero dentro de esos trabajos veíamos que no nos sentíamos identificados. Entonces llegamos a una conclusión unánime en todo el jurado que no queríamos seguir por esa línea y dimos oportunidad a los que ya se habían presentado a poder volver a presentar un nuevo trabajo. Pero para ello tuvimos que hacer un trabajo nosotros interno, todo el equipo de jueces, y fue un poco un trabajo que al final, uniendo todo y uniéndonos todos, trabajando en equipo, salió algo yo creo que muy bonito, con unos contrastes altos, visualmente atractivo. Entonces, pero bueno, la cosa fue esa. Unánimemente tuvimos que decir un un no, y trabajar juntos para llegar al sí. Creo que esto ha sido el fruto de todo ese trabajo. Gracias a todos los que han participado y han aguantado hasta esa segunda fase. Y eso, pues también gracias a vosotros por haberme hecho parte de este proyecto. Eskerrik asko lehenik eta behin etortzeagatik zuei. Baita ere lehiaketan, bueno, epaile bezala eon zaten guztioi. Eta batez ere, udaletxe osoari eskerrak eman nahi dizkiot, eman daulako aukera legazpiarrei holako ekintza polit baten parte hartzeko, ez? Igual beste udaletxe batei okurritzen zaio, kanpoko enpresa batekin itea, eta Legazpiko udalak, aukera eman dio legazpiarrei parte hartzeko prozesu hontan, eta uste dut hori oso importantea dela. Askok ezautuko nauzue argazkilari bezala, ze nere lana gehien bat argazkilaritza da, baina diseinu alden baita lan batzukin izan ditut, ez? Eta orduan lehiaketa honen berri jakin nunen, animau nintzen parte hartzea. Davidek esan duen bezala, in zan lehenengo deialdi bat, hortarako beste diseinu bat inun, kolore gehiokin, pixka beste mota bateko diseinua zan, eta horrek, ez zon gustau, ez zon funtzionatu. Eta orduan bigarren aukera, ja saiau nintzen beste ideia bat iten, buru neukena, dalan, ikuste zuen, emaitza. Eta niretzako sorpresa handia izan zan, ze egia esan ez nun espero irabaztea, ez? Baina, pixka bat hola ilusioekin gauz bat iten danen, batzutan eukitzen du bere oparia. Logoa egiteko garaien, pixkat ideia etorri zan, askotan juten gea bai Ricardo Mediavillan tailerrea eta baita Juan Mari Burgeran tailerrea, eta hor ibiltzen gea, argazkikin jolasen, ez, pixka danon arten. Eta hemen, ez daukagu aukera ikusteko beste irudirik, baino pixkat hor bueltak egon dan bideo hortan jarri genuen irudi bat, zala Ricardo Mediavilla bera lanen, ez, burdinolako prozesu hortan, eta horko irudi hori beti gustatu zaintzat, nola burnie lantzen dan prozesu hortan, eta pixkat hori da irudikatzen dona, diseinu honek. La inspiración para el logo ha venido un poco de muchas veces que solemos ir al taller de Ricardo Mediavilla, cuando suele estar él forjando en su taller, y en el vídeo que ha estado circulando un poco estos días, ahí sí que se veía una imagen que era del mismo Ricardo trabajando el hierro. Y quiere representar un poco ese trabajo artesanal de transformar el hierro, que ha sido un poco la esencia de Legazpi durante toda la vida. En cuanto al logotipo, así a primera vista lo que podemos ver son dos piezas irregulares, no son rectangulares perfectas, que representan dos bloques de hierro, ¿no? Y el que no sean rectas regulares también simboliza un poco que está hecho a mano, ¿no? Un poco ese trabajo que ha sido siempre, la esencia del pueblo. Luego en el centro de la L hay un vacío, que ese vacío representa un poco la imagen que os he dicho, que era lo que me ha gustado siempre del taller de Ricardo Mediavilla, que era él cómo trabajaba el hierro. Entonces sería una perspectiva desde frente de una persona trabajando con el hierro, ¿no? Entonces la parte de arriba, el bloque de arriba sería lo que es el martillo y la parte de abajo el yunque. Luego al final también ha sido un oficio que ha sido el centro del pueblo, ¿no? La identidad, las ferrerías. Entonces que ese agujero esté en el centro del logo, también quiere simbolizar aún más esa idea. Luego también, aparte de que ese oficio ha estado siempre toda la vida relacionado con Legazpi, a día de hoy no es un oficio que se haga en Legazpi, ¿no? Como se hacía antes en las ferrerías. Entonces, que no esté presente en el logotipo, también viene a simbolizar que no es un oficio que se haga a día de hoy, pero sí que sigue siendo parte de la identidad de los legazpiarras, ¿no? Entonces, que esté en el centro del logotipo también, refuerza aún más esa idea. Luego también, como las obras de Chillida también es un pequeño homenaje, porque él también solía decir que la ausencia tenía tanta fuerza como la presencia, como el material en este caso. Entonces, ese cuadradito que se ve ahí, que no está presente en el logotipo, la presencia está ahí, se puede ver, aunque no esté presente, ¿no? Luego, al final también, el color negro que se ha elegido para el logotipo viene a reforzar también aún más todo este concepto de las ferrerías, del hierro, del trabajo, que viene siendo que la tinta negra es también extraída de los pigmentos del carbón, que el carbón también es un material indispensable para este oficio. Entonces con eso, es darle un poco más un empaque completo a todo el logotipo y la imagen. Luego también el cuadradito que está debajo del logo, ahora que estamos creando un poco los materiales en los que vamos a implementar el logo, va a tener también una parte muy importante, porque al final ese puntito va a representar cada uno de los legazpiarras. Aunque no está presente lo que es en la imagen, sigue estando ahí en el centro, que somos, todos nosotros. Aizkorriren itzalpean, burdin goriaren berotasunean, lantegietako golpe sendoetan, baserrien goxotasunean, herritarren irribarreetan. Hor zaude Legazpi, zahar bezain berri, berri bezain eder, eder bezain aldakor. Euskal Herriaren bihotzetik gertu kokatuta egoteak zure taupadak areagotzen ditu. Taupada bakoitzean hazten, sortzen, loratzen zoaz. Herritarrok ere egiten dugu Legazpi, norbere eskuz, norbere izatez. Zaharren esperientziak, helduen sendotasunak, gazteen indar eta bizitzeko grinak eta haurren inozentziak osatzen dute herri hau. Eta baita, nola ez, zaharren indar eta bizitzeko grinak, helduen inozentziak, gazteen esperientziak eta haurren sendotasunak ere. Historia handiko herria zara izatez, baina asko duzu oraindik idazteko, egiteko, emateko. Burdin kolpe bakoitzean mugarri sendoak iltzatzen dira zure lurretan. Nortasun handiko iragana duen herriak, nortasun handiko etorkizuna behar du helburu. Tradizioak egungo garaietara egokitzea, kultura sustatzea eta hizkuntza zaindu eta honen transmisioa bermatzea ezinbestekoak izango dira zure nortasuna indartzeko. Gure hizkuntzaren gordeleku eta hauspo behar duzu izan, Legazpi. Gainontzekoak zainduz eta errespetatuz noski. Legazpik euskara behar du eta euskarak Legazpi. Burdin hots bakoitzeko urrats bat. Herritar bakoitzeko amets bat. Jarrai ezazu Legazpi, gure kaleak, gure auzoak, gure mendiak eta gure barrenak loratzen. Iraganari helduz, etorkizuna marrazten. Gurea dena zainduz, datorrenari ateak zabaltzen. Bien bitartean, bat egingo dugu, aizkorriren itzalpean, burdin goriaren berotasunean, lantegietako golpe sendoetan, baserrien goxotasunean, herritarren irribarreetan.